Errekale horreko miliarria Arabako Arkeologia Museoan dago. Hona hemen zergatik den garrantzitsua 8 datutan. Aintzinako Erromak azpiegitura ugari eraiki zituen bere inperioan, tartean milaka kilometro galtzada. Maiz pentsatzen da harlauzez estalita zeudela, baina hori hirien barnean baino ez zen gertatzen. Erromatar galtzadak hartxintxarrez eta zagorrez egiten ziren, gaur egungo bide askoren antzera. Euskal Herritik igarotzen zen galtzada nagusia Astorgatik Bordelera zioan Ababsturika Burdigalan zen. Bide horrek Donibane Garazi Iruña eta Iruña Belei lotzen zituen. 3. mendetik aurrera baskoientzat bidea oso garrantzitsua izan zen. Bidean maiz jartzen ziren miliarriak, enperadore baten izena edo falta zen distantzia adierazteko gaur egungo seinaleen antzera. Errekale horren aurkitutako miliarriak postumo enperadorearen izena darama, 258. urte ingurukoa. Gaur egun Arabako Arkeologia Museoan ikus daiteke, erromatartzearen beste pieza batzuekin batera.